Kaixo, Nerea naiz eta oraingoan anatomia eta disekzioa lantegia aurkeztera natorkizue. Lantegi honetan barne organoak aztertuko ditugu eta horretarako, erraiak eskuragarri izango ditugu. Hemen duzue horren adibide. Esan bezala hemen ditugu, barne organoak, hemen birikak, bibirikak, hemen gibela, organo handi xamarra. Zer gehiago daukagu? Adibidez diafragma, arnasketan laguntzaile, baita ere badaukagu hemen bihotza, eta adibidez trakea eta estegorria. Barne organoak aztertzeaz gain, bai birikak eta bai bihotzaren disekzioa ere egingo ditugu, bihotzaren anatomia eta fisiologian bereziki sakonduaz. Hau eta askoz gehiago hemen, Eureka Zientzia Museoan, laister arte.